jakintza ikastolan nabil laugarren maila gelan. Kaixo, ni Xabi Murien naiz, 9 urte ditut eta jakintza ikastolan ikasten dut laugarrena gelan. Kaixo, Saioa naiz eta jakintza ikastolan hau laugarren mailako gelan. Iñaki naiz, 9 urte ditut eta jakintza laua gelan nago. Kaixo, ni Irati naiz eta 9 urte ditut eta nau jakintza ikastolan laugarren maila. Kaixo, ni Enara Kuadrado naiz eta 9 urte ditut. Laugarren maila nabil eta jakintza ikastolan. Kaixo, Ian naiz eta 9 urte ditut eta jakintza ikastolakoa naiz. Kaixo, nahi Araranburu naiz, 9 urte ditut eta jakintzakoa naiz. Kaixo, ni Aizpa Jarria naiz, jakintza ikastolan nabil eta 9 urte ditut. Arkitu dugu etxen interneten eta olako gozatan, eta gero pasau dugu ikastolan internetea. Handik ez dugu pasa. Adibidez, batzuk inbar zuten idatzi, pasa horri garbia eta bestek horri garbitik ordenagailua. Talde bakoitzak batek orokorra, beste herrik, eta horko gauzak eta hola gauza importanteena eta olako. Pasau behar dugu internetea. Adibidez, jendea etortzen bada jakiteko Goierri nolakoa da gutxi gora bera. Talde bakoitzan egon da arduran bat eta jarri dugu bakoitzak lan bat itea. Begiratu dugu interneten eta entzikopediatan eta liburuskatan eta hortik jendea ateratzen eta ordenagailua pasatzen. Bakoitza zeuken epe bat ekartzeko etxetikan edo internetetikan atera eta nola behai esandako gauzak eta ekartzen donen gero ematen ziguten ordenagailu txiki bat eta orduan hor zeuden bi pertsona eta horri idazten egoten ginen bat idazten eta bestea esan. Aurrena lehenengoa ingenuna zen nola esan ziguten Goierriri buruz iteko gauza batzuk, kultura eta hola, pertsona bakoitzai jarri genion adibidez jaia, kultura, mendiak, mendilerroak eta erliebea eta holako gauza asko. Garazi eta beak bialtzaizkigu gauzak igual ordenagailunak itzea eta. Indeu bakoitzak guri toko zaigu orokorra itea eta bakoitzak adibidez nahi toka zai kultura itea, pixkatze kultura. Adibidez nire beste lagun batin nahi jarai toka zai joitea ze festa dauden eta hola. Dena pasatzen batzuk jartzen ziren ordenagailun iten lana eta bestek liburua pasatzen egiten genuen dena ordenatu eta gero bestek pasatzen genuen kuadernoa eta beraiek jartzen zuten ordenagailu. Indegu taldeka eta bakoitzak hartu du lan bat talde lanen iteko. Eta nik indet Lazkaui buruzko informazioa paperen idatzi. Bakoitzak esaten du behe gustatzen zaion herri eta idatzi eta esaten du nik aurketuko informazioa eta aurketu. Eta argazki batzuk erekin zarrena atera nintun nionla eta entzean ditut memorian sartuta. Bakoitzak hitz egiten dut talden eta esaten dugu bakoitzak ze karbardon, ze egiten duen eta hola. Nei egokiz zaiten jaiak aukeratzea. Garrantzitsuna hartu eta orduan gero idatzi. Ordenagailun eta gero eskoz. Gehienak indeula baino batzutan edozein atzera hoin gala, ni baita. Herrin izena batzuk zailain zaizkit eta gero pixkat aurkitzea kosta bintzait internetekoa. Ordenagailua pasatzea ze amorru ematen zuen jadokola ordenagailun aterata pasatzea. Zailena batzuk ez dauketela internet eta orduan junbarko zenula liburutegia edo nunbaitea. Egun baten ordenagailu estropea uzala eta bateria basta uzala eta ezin genula pasauta. Erabakitzea hola
pixka zaien zait eta ez guztagola asko niko lanera burua egualatza ez dakit honetan da. Zaiena gauzak adostu eta gero adibidez gauza zai bat nitea, adibidez. Hainbeste informazio nuken norkitzen informazio beharra. Gauza batzu zaieko galdera batzuk eta hola. Interneten ibiltzea. Azkenen ondo pasatzen lan egiten nola. Ordenagailun idaztea. Ordenagailun aurkitzea. Ze festa eta hori gauden eta hola pixkat gauza horiek ekarri dituztenak eta gero ezakit. Talde lanen deno daukela eskubidea esateko adibidez gauzak bezki daula baino ez esateko buiaka. Eraikin zaharran izenak. Zenbat herri ziren eta ze gauza zeuden.